bateko irratira. Egunon irratietzure familia, gaur gurekin bikide berri ditugu. Haie, gurartean, bie baten irratia. Haien Jon eta Ider dira, eta besterik gabe garrasi gure irratian elkarrizketa egingo diegu. 101.9 FM-an. Kirola natura eta ingurumena beren lanbide bihurtu dituzte. Etorkizuneko mendi ertaineko gidak trebatuz. Bultzatzen dituen interesa eta grina partekatzea da haien bokazioa. Biaz bat irratiaren 18. atalean, Jon Bengoetxea eta Ider Delas elkarrizketatuko ditugu. Sakana FPn ematen duten programaren inguruan hitz egiten da datozenak. Baita inklusuari eta generori buruz ere. Jon eta Ider Duna programan parte hartu dute aniztasun funtzionala duten helduei zuzendutako animaliek eta naturak lagundutako eskuartze talde batean. Hai esker mendiari eta kanpoko jaduei buruz ikasi ahal izango dugu. Aurkeztu pixka bat Ider eta Jon. Kaixo. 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 Bueno, ni Ider naiz eta Iruñan bizi naiz. Azkeneko urteetan DBH-ko klaseak eman ditut, baino aurten lehendabiziko aldiz hemen nago Altsasuko lanbide heziketan. Kaixo, ni Jon Bengoetxea naiz, eta banituen gogoak irrati saio honetara etortzeko. Espero dezagun ondo pasatzea eta egiten dituzuen galderak oso interesgarriak izatea, eta posible izatea erantzutere bai. Ondo pasatzen dugun denen artean. Tanoa zara Jon? Ni Altsasukoa naiz. Altsasukoa naiz, bai. Eta hemen lanbide heziketan daramazkit urte batzuk, 10 urte inguru, ziklo honetan klaseak ematen, bai. Vale. Zer da zuen lanetik gehien gustoko duzuena? Bueno, begira, nik gainera, orain arte nola DBH-en klase eman dudan, niretzako interesgarria eta gustoko dudana da ikasleen profila. Pixka helduagoak, ez? Hori da, ikasleak pixka bat helduagoak dira. Gainera normalean gustoko duten zerbait ikasten ari dira, eta haien implikazioa ere ikasketetan handiagoa da. Ikasleekin dudan harremana ere gustoko dut, eta ematen ditugun irakasgaiak ere gustoko ditut. Ze guztiak mendiarekin zer ikusia dute eta nik natura asko maite dut. Eta ze irakasgaiak dira? Ematen ditugu irakasgai pila bat. Jonek eta biok ematen ditugu bloke amankomunean dauden irakasgaiak. Eta egia da teorikoagoak direla. Ez gara horren beste naturara ateratzen ikasleekin. Guk atal teorikoa ematen dugulako. Piskat, ziklo hauen antolamendua eta ulertu alizateko jakin behar da 2 maila daudela, lehenengo maila eta 2. maila. Eta 2 maila hauetan, bai lehenengoan eta baita 2. ere, 2 bloke desberdinak aurkitzen ditugu. Alde batetik badira ikasgai batzuk teorikoak direnak, eta badira ikasgai batzuk praktikoak direnak, eta ikasgai praktiko horietan mendira atera egiten dira irakasle espezialistekin. Orduan, Eider eta biok ematen ditugun ikasgaiak teorikoak dira, amankomuneko ikasgaiak deitzen direnak. Berez, amankomuneko ikasgai hauek ikasi ondoren, aprobatu ondoren, eta mendiko ikasgai horiek praktikoak egin ondoren, ikasleak praktikak egiten dituzte enpresetan. Eta egitura hori, teoria, praktika eta praktikak enpresetan errepikatu egiten da, bai lehenengo mailan eta baita 2. mailan ere. Piskat osatzeko Eiderrek eta esan duena, baditugun ikasleak, berezia da, ze ikasleak asko mugitu egiten dira. Orduan baditugu sakanako hainbat ikasle, baino inguruko hainbat ikasle ere bai. Baditugu ikasle batzuk Iruñati herritik etortzen direnak, baino baita beste probintzia batzuetatik ere bai. Aurten, hain zuzen ere, badugu gainera Italiako ikasle bat, Italiatik etorri izan dena, gurekin ikastera. Zehazki, baina ez da Erasmus edo horrela, da handik ona etorri dela, zehazki, Altsasura? Holaxe da, bai. Ikasle honek, berez lanbide baina zautzen zitu, ¿cómo se dice? Zenituen.
Zintuzten. Zenituzte, ezagutzen zintuzten. Pues hori da, bai, badugu web orrialde bat, eta gero sare sozialak ere baditugu, orduan, suposatzen dugu hortik ezagutu gintuztela. Orduan, ikasle hau, Italiako ikasle hau etorri zen, hainbat proiektu bat zituen hemen inguruan egiteko, eta bide batez matrikulatu egin da gurekin formakuntza egin alizateko. Ze polita, bai berarentzat eta baita bere ikaskidentzat, ez? Italiako pertsona bat klasean ukitzea. Bai, oso aberasgarria da. Bai, ze alde batetik esaten dugun bezala, badire ikasleak zonalde desberdinetatik etortzen direnak, baino beraien iraganean ere oso gauza edo ibilbide desberdinak izan dituztenak, orduan denentzat oso aberasgarria da. Orduan hori izango zen zuri gehien gustatzen zaizuna, Jon, zure lanetik? Alaxe da aberasgarritasuna. Hori da. Bai alde batetik ikasleentzat eta baita irakasleentzat ere, bai oso aberasgarria da. Aniztasun hori, ez? Alaxe da, bai. Más despacio. Ondo ikusten duzue, ritmo ondo ikusten duzue. Como estéis cómodos, sí, no pasa nada. Sí, pero yo igual tiendo a ir más rápido. Igual a ir más rápido, entonces yo no sé, igual... Ondo ulertzen da. Ondo ulertzen da? Bai. Es que nire tendentzia da igual aceleratzea, orduan... Zango izugu bestera horrela. Hori da, Bai, momentuz ondo ikusten. Bale, zerbait aipatu duzue, baina ze lotura duzue animali eta naturarekin? Bueno, nire kasuan, ni beti danik izan naiz kirolaria, eta batez ere praktikatu ditudan kirolak izan dira naturan eginak. Mendian, uretan, batzutan, elurretan, bestetan, eta orduan hori, nire lotura naturarekin bada batez ere ia asteburu guztitan izaten dudana. Naturara ateratzen naizela ariketa fisikoa egitera. Nik betidanik praktikatu izan dudan kirola, elurretako kirolak izan dira. Orduan beti izan dut horrelako harreman berezia mendiarekin. Egia da, azkeneko urteetan, ez dut esango zenbat, baina egia da, elurretaz aparte, mendia ere, beste urtaroetan ere disfrutatu egiten dudala. Eta animaliak, eske animaliak naturan daude eta naturaren parte bada, ez? Eta horiek ere, beti gertu izaten dira naturan egiten direnean jarduerak. Eta zer ekarpen egiten duzue zuen lanarekin beste pertsonei? Eta bizkat galdera bat hori ze, guk argi daukagu ze ematen diogun bestei, ze ekarpen baina hori, uste gure etortzen zaretenei ere hausnartzea horren inguruan. Ze ekarpen egiten duzue bestei zuen lanarekin? Bueno, gure lana azken finean da mendigidariak ezitzea. Edo etorkizuneko mendigidariak izango diren horiei ezagutza batzuk eskaintzea. Eta ezagutza horiekin mendigidariek taldeak gidatzeaz gain naturan ere ez iritzazkete, esate baterako natura zainduz, errespetatuz, jasangarritasuna bultzatuz, planeta zainduz, bai? Mendigidari batek bere lana gidatzeaz gain, bai izan beharko litzateke ere ekologia kutsu hori zaintzea. Bai, eta horretaz aparte oso garrantzitsua da bezeroen grinak ezagutzea, bezeroen nahiak ezagutzea, bezeroen beharrak ezagutzea, eta prestatutako jarduera horiek nolabait bezeroengan iristea. Eta bezeroak erabat pozik gelditzea egindako jarduera horretan eta baita partekatutako jendearekin. Eta pasioa elkar balatzea, ez? Alaxe da, eta pasio hori nolabait transmititzea ere bai. Eta bizitzea, pasio hori, komentatu duzun pasio hori, bizitzea denon artean eta partekatzea. Nola laguntzen duzu animaliak eta natura zaintzen? Laguntzen dugu batez ere animaliak eta natura errespetatuz. Eta errespetatzeko ez dugu zaborrik botatzen, ez dugu soinu handiegirik edo zarata handiegirik ateratzen,
bideak errespetatzen ditugu eta ez ditugu gauza artifizialak naturan uzten. Adibidez, hiru ideia horiek etortzen zaizkit burura. Bai, eta baita animalien espazioa errespetatzen ere bai. Oso garrantzitsua baita. Zer da zuentzat biat bat? Bale, bai, egia da, hasiera batetan nuen ideia zan sare sozialetatik eta jasotzen nuen ideia. Baina egia da, barrutik eta ezagututa beste ideia bat jaso egin dut. Gaur egun dudan ideia hori da aurretik nuen ideia baino askoz ere zabalagoa. Eta egiten dituzuen jarduerak askoz ere sakonagoak direla, eta nolabait gizartean eta txertatu egiten dituzuen jarduerak eramaten dituzuela aurrera. Horrekin lotuta, ikusi egiten dut, nolabait sortu genuen, eta nola iritsi naiz puntu horretara, duela 2 urte elkarrekin harremanetan jarri ginelako, eta sortu genituelako jarduera batzuk elkarrekin egiteko. Jarduera horiek oso aberasgarriak dira baita guretzat, gure ikasleentzat, baita biat bateko usuario edo erabiltzaileentzat. Eta ari gara urtez nolabait jarduera horiek burutzen eta jarduera horiek sendotzen ere bai, eta beti proiektu berriak sortzen ere bai. Bai, ni joan nintzen, gu joan jonen gana, pentsatzen, ez zutela inklusioan izazu funtzionala beraien, formakuntzan ez zegoela presente, eta informazio bila, ze batzutan ez jakintasunak, ematen dizu ideia batera, eta orduan, flipatu nuen pixka bat, jon dena oso ongi azaltzen du, da dena, estruktura hor oso, eta orduan, ze ongi, lantzen duzuela, ez genekien, eta interesgarria irutzen zaigu hori bertan egotea, eta gero, kolaboratzen zekere, bereik beti gogo handiz daude gauzak egiteko, eta gore bai orduan, bi pasioak lotzen duzunea, olako gauza boritak sortzen dira. Bai, egiten ditugun jarduerak bat izaten da hemen Altsasu inguruan, Altsasuko mendietatik eta inguruan, eta beste jarduera luzeagoa izaten da. Eta sakanaldean burutu egiten ditugu. Eta horretarako autobus bat hartzen dugu, eta autobusan ere bai partekatu egiten ditugu, nahastu egiten gara denak, jardueran horretan parte hartu alizateko. Aurten San Miguelera joan behar ginen, Pena izan da, pena izan da, egun horretan, genuela, aldarrikatuta zegoen AMTek eta alerta horia haitzeagatik eta bertan bera utzi behar izan genuen. Dena den, datorren urtean, espera dezagun, posible izatea, aurre eramatea. Bai, han egongo gara, eta? Eta zuretzat eider biak bat? Igual ez duzu asko ezagutzen. Eske nik egia esan ez nuen ezagutzen. Eta joni esker ezagutu zaituztet. Hori, azkenean zuekin izan dudan harremana izan da bi ateraldi, orientazioa egiten eta gaurko irrati saioa. Baina niretzako aurten ezagutu dan elkarte bat izan da. Oso ongi, orain pasako gara galdera espezifikoagoak, bai? Eta hor lehenengoa, zergatik erabaki zenuten irakasle izatea? Begira, nire kasuan nik esango nuke ez nuela inoiz erabaki hau hartu, baizik eta behin ikasten hasita jarraitu nuen bide bat izan zen, baina gehiagi pentsatu gabe ere, behin IBF egin da, masterra egin nuen, ateak irekitzen zizkidalako, baina oraindik ez neukan ziur nik irakasle lanetan bukatuko nuenik, baizik eta besterik gabe ateak irekitzeagatik masterra egin nuen. Nire kasuan ondoren Irlandara joan nintzen bizitzera, eta hor hainbat lanpostutan lan egin nuen, eta bueltan lehendabiziko oposaketak egin nituela, baita beti pentsatuz ateak irekitzeagatik, baina ez neukan argi irakaslea izango nintzenik edo ez, eta azkenean lanean hasi nintzen, orduan hemen nago, baina bide hau jarraitu dudalako inertziaz. Nire kasuan gauza bera, gertatzen dena DBH-en hasi nintzela, eta neramazkin urte asko DBH-en gorputz heziketako klaseak ematen. Eiderrek eta biok formakuntza berbera dugu, gorputz heziketan lizentziatu gara. Baina duela urte batzuk esaten nuen, aldaketa bat behar duela. Agian 40 urtetako krisialdia, agian izango da.
Irakasle izan zin, ikuste urte batez horrela ikastoan ikuste. Bai, egia da, bai. Baino behar nuen hori aldaketa, pues agian adin kontutan eta behar nuen aldaketa bat, eta behar nuen, pues aberastasun gehiago edo sakontasun gehiago egiten nuen horretan. Eta, pues ateak irikizitzaizkidan, ikusi nuanean, pues altsasun klaseak eman nitzazkeela lanbide heziketan. Eta egia da, pues oso gustora nagoela, oso lehen esan duan bezala, oso aberasgarria da, eta gainera, pues altsasuko lanbide heziketan oso ondo lan egiten da, irakasle aldetik eta ikusten da implikazio asko, eta egia da pues oso gustora nagoela. Espero dezagun pues, jarraitzeko aukera izatea jubilatu arte. Hori da. Eta ze gai da irakasten gehien gozatzen duzuena? Bai, nik, lehen komentatu dugun bezala, bi bloke desberdin daude, gure formakuntzan, alde batetik ikasgai teorikoak eta bestetik praktikoak, ez da? Guk ematen ditugun ikasgai horiek teorikoak direnez, zentratu egiten gara gehien bat ikasgai horietan. Baina niri igual gehien gustatzen zaidan irakasgaia kirol entrenamendua da. Nun ikasleei erakutsi egiten zaien nola sortu kirol entrenamendu saio bat, eta nola burutu, eta kirol entrenamendu programazio bat nola egiten den. Hau da, norbait entrenatu ahal izateko eman beharreko urrats guztiak. Baina hori alde batetik atal teorikoan demagun. Baina lehen aipatu dudan bezala ikasle hauek praktikak egin behar dituzte gero enpresetan. Beraz hori ere, atal hori oso interesgarria iruditzen zait. Zeren harremandu egiten gara enpresa desberdinekin eta ezagutzen dugu berez ogibide hau, mendi gidaria izatearen ogibide hau beste ikuspuntutik. Eta enpresek guri aipatu egiten digutena eta beraien hobekuntzak edo beraien zaletasunak edo beraien beharrak edo pues, ikasi egiten baititugu eta hoiek saiatu egiten bai gara gure gero ikaslei transmititzen. Eta hori ere iruditzen zait oso aberasgarria dela. Harremantzea enpresa, turismo aktiboko enpresekin. Eta hemen badago, altxasun nahi dituzte praktikak edo ere agian kanpokoa direnak aukera daukate beraien herrietan, non egiten dira praktika horiek? Ze enpresekin egiten duzuela. Hemen bate ezagutzen dugu, ez? Baina... Bai, oso galdera interesgarria, ze gustatuko litzaiake aipatzea ze enpresak diren horiek. Abetxatu espazioa, hori da. Halaxe da, bai. Begira, hemen altsasun badugu enpresa bat, Naturkide izenekoa. Gero Bakaikun badugu beste enpresa bat, Aizti izenekoa, oso gauza interesgarriak ere egiten dituena. Gero pixkat urrutigo, baino hemen sakanan bertan Txarriko kanpinarekin ere badugu hitzarmena sinatuta. Lakuntzan beste enpresa badugu Mirua izenekoa. Sakanako garapen agentziarekin eta Uarte Arakilgo udalarekin ere badugu harremana. Eta gero Sakanako mendi taldeekin ere hasi gara harremantzen. Bai, eta gero, hemen pixkat urrutigo, hainbat nekazaletxeekin eta ere ari gara harremanak eta sortzen eta nolabait zabaltzen. Bai, eta aterpeekin ere askotan egon gara. Aterpetxetan ere nola denbora libreko eta isialdiko praktikak burutzen dituzten, eta horietako gehiengoak naturan egiten diren, haiekin ere praktikak egiteko aukera badago. Hori da, eta gero sakanaz aparte, egia da beste enpresa batzukin ere, Nafarroa iparraldean gehienak daudenak, Baztan eta inguruan daudenak, eta beste komunitate batzuetan ere baditugu hainbat enpresan non batitugun hitzarmen horiek nolabait sinatuta. Zegu, ez? Irakasgai hori idea. Bai, hola pixka bat pentsatu ondoren egia da Jonekin ados nagoela eta niretzako ere behar bada interesgarria edo behintzat niretzako oso interesgarria da kirol entrenamendua. Eta zergatik gustatzen zaizue hori espreski? Nik suposatzen dut kirolaria izateak asko eragiten duela eta orduan bertan irakasten ditugun kontzeptuak, entrenamendua hori nola entrenatu, ze printzipioak jarraitu behar diren, edo giza gorputzak nola funtzionatzen duen, horrek guztiak
logika bat du, logika bat jarraitzen du, eta orduan hobeto ulertzen duzu zure errendimendua zergatik den modu batekoa o bestekoa. Eta batzutan ezagutza horiek ere nik nire egunerokoan aplikatzen ditut. Eta horregatik oso praktikoak iruditzen zaizkit. Oso ongi. Zeintzuk dira zuen ustez mendi ertaineko teknikari batek gaur egun eskuratu beharko lituzken trebetasun garrantzitsuenak? Pues a ber, trebetasun oso garrantzitsu bat, nire ustez da, gainerakoekin harremantzen eta komunikazio egoki bat izatea. Gaitasun hori landu behar da, bai? Mota askotariko bezeroak aurki daitezke eta orduan bakoitzarekin ze harreman izan momentu bakoitzean, hori jakin behar da. Ez da? Bai, hori da, eta jakitea bezeroek dituzten beharroiek eta beharroiei nolabait egokitzea. Bai, oso garrantzitsua da, ze azkenean bezeroak pozik gelditu behar dira izandako edo egindako jarduerarekin. Orduan hori alde batetik eta gero badira beste ezagupen teorikoak, nun ezagutu behar dituzten, mendiak dituen arriskuak, orientazioaren inguruan, planifikazioaz, nola planifikatu jarduera, kudeak eta lana, bai badira beste atal horiek ere oso garrantzitsuak direnak. Bai, eta oso oinarrizkoa da ere segurtasuna. Hori, segurtasuna transmititu behar da. Momentu oro, jakin, zer istripu edo arriskuren bat egongo balitz, zein izango litzateken jarraitu beharreko protokoloa. Nola kudeatzen dituzue, praktikan aurkitzen dituzuen erronkak, ikasleen segurtasuna eta ikaskuntza eraginkorra bermatzeko? Lotuta, esaten nahi zinenekin segurtasunarekin, Gertatzen dena, gehien bat, ematen ditugun ikasgaiak teorikoak direla. Igual hori, igual hobeto erantzungo luke irakasle espezialista batek, bai? Mendira ateratzen direnak ikasleekin. Ja. Vale, bueno, atzutan ez dakigu, ez da? Eta zenbat irakasle zarete? Espezialitatu diren horiek zer dira? Profesionalak, kirolari profesionalak edo zer dira, edo ez du zertan izan behar, ez dakite, eske nola oso ez desagura den, ez dakiten norbait, ez, mendizalea aparte de profesionala dena edo ze perfil da. Bai, formakuntza honetan espezialista izateko, da mendira ateratzeko ikasleekin, eskatzen den formakuntza TD2ko mendigidaria izatea, edo hori da, edo eskalada izatea. TD2koak ez da zertan izan behar TD2. Mira. Eta proba praktikoak pasatzen dituzte? Eta orduan, horretaz aparte, Nafarroko gobernuak horretarako duela urte batzuk atera zuen horrelako baremo bat edo, eta apuntatu egin ziren nahi izan zuten teknikariak edo, ez? Eta besteak beste ere baloratu izan zuten turismo aktiboko enpresetan lan esperientzia edo nolabait izatea ere bai. Orduan normalean irakasle espezialista hauek urteko hainbat hilabetetan klaseak ematen dituzte, baina horretaz aparte ere izaten dute enpresa, turismo aktiboko enpresa bat, eta hori ere kudeatu egiten dute eta eramaten dute aurrera. Lan bikoitza izaten dute. Bale, pixkata aipatu duzu, baina nola integratzen duzue zuen irakaskuntzan, mendiko praktika profesionalean funtsezkoak diren ingurumen errespetua eta jasangarritasuna bezalako alderdiak. Zerbait aipatu duzue, baina hori ere garrantzitsua da, ez? Azkenan zuen lana mendian da, ez? Eta batzutan hori nola integratzen dituzue horiek. Praktika profesionala mendiare ingurumenekiko errespetua eta jasangarritasuna. Hori, Jonek eta biok justo gure saioak normalean ikasgelan dira, horregatik ez goaz horren beste mendira, baina espezialistekin mendi ateraldiak egiten dituzte, eta nik uste besterik gabe zeharka lantzen direla balio guzti horiek, bai. Zeharka baldin bada ere, logikoki mendi zeharkaldi bat egiten baldin badute, inork ez du zaborri botako, edo kutsadura luminikoa eta akustikoa errespetatuko dute, saiatuko dira ez kutsatzen
balio horiek ja ikasleek dagoeneko Normalean, ez? Claro, badakizkite, bai. baina bueno, bestela zeharka baldin bada ere horiek horrela uztartzen dira. Baiz, etortzen diren ikasleak, lehen aipatu dugun bezala, alde batetik, geografikoki zonalde desberdinetatik datozkigu, baino adinez ere bai, uste dut ez dugula ez ere aipatu, normalean, 22-23 urtetik gorakoak izaten dira. Aurten gaztenak ez dakit 21-22 urte izango zituen, eta zarrenak 40 piko urtekoak. Ere etortzen diren ikasleak askotan badira, pues, grina edo nahi hori daukatenak formatzeko, nahi dutelako formakuntza hori sortu edo formakuntza hori bereganatu, baina nahi dutelako, ez profesionalki edo gero horretara dedikatu egin behar direlako. Claro. Eta Nafarroan badago beste lekurik formakuntza ematen duena edo Nafarroan bakarra da Altsasuko institutoa? Bai, alaxe da, bakarra da. Nafarroan bakarra da, eta gero bestela, pues, badaude Bizkaia inguruan badago beste zentro bat, edo bestela Huesca ingurura jo beharko genuke horrelako formakuntza jaso alizateko. Nola kudeatzen duzue inklusioa gelan? Bai, zuen lanean, ez? Orain ja sartuko gara gurekin ere zerikusia duen zerbait dela inklusioa, ez da? Badakigu, ez? Bueno, teorikoki bai, ez? Baduzuela moduloak, ez da? Bai, alaxe da. 2 modulo ditugu, modulo edo ikasgai ditugu. Lehenengo mailan 5 orduko modulo bat, eta bigarren mailan 20 orduko modulo bat. Egia da 5 ordukin gauza gutxi ikus daitekela. Bai, gehien bat izaten da, pues, sarrera moduko zerbait, gero bigarren mailara ikusi egin behar dugun horretara. Eta bigarren maila, pues, hasiera batetan konturatu ginen, edo iruditzen zitzaigu, pues, gure ikasleek bizitu egin bartzutela gertutik inklusioa ulertu alizateko benetan zer esan duen inklusio horrek. Orduan saiatzen gara nolabait jarduera inklusiboak egiten, nik uste dut modurik hoberena dela, barnera ulertzeko alde batetik inklusioa zer esan duen eta bestetik barneratzeko eta bizitzeko eta aurrera eramateko gero etorkizun batetan beraiek egiten dituzten jarduera horietan nolabait inklusioa sartu ahal izateko. Esate baterako duela urte batzuk izan genuen ikasle bat eta bera espezializatu eginda jarduera inklusiboetan. Oda, bera bakarrik jarduera inklusiboak eramaten ditu aurrera. Bestela, inklusiboak ez baldin badira, bere programan eta bere enpresan ez ditu aurrera eramaten. Eta berak hain zuzen ere lan egiten du eta egiten dituen jarduera hauek badira behar bereziko pertsonekin, pues, ikusmen arazoak dituztenekin edo beste behar berezi batzuk dituzten pertsonekin, baina beti inklusiboak. Bai, esate baterako aurten ere praktikatxo bat burutu genuen ikusmen urritasuna duten pertsonak gidatu ahal izateko barra direkzionalarekin. Orduan hortik ibili ginen mendian zehar, barra direkzionala nola erabili irakasten. Bai, entzulei pixkat asaltzeko zer den barra direkzionala, da nola baiteko 3 metrotako makil bat, zein erabili egiten den ikusmen urritasuna edo ikusmen arazoa duten pertsonekin. Orduan, ikusmen arazoa duen pertsona makil horren erdian jarri egiten da, eta alboan, bai aurrean eta baita atzean ere mendi gidariak nolabait jarri egiten dira, eta gidatu egiten dute nolabait barra honen bitartez, bideratu egiten dute ikusmen arazoa duen pertsona hau justu senderotik joan ahal izateko eta arazorik ez izateko ibilbide horretan. Eta aurten, eiderreketa komentatu duen bezala, gure ikasleekin horrelako praktika bat egin genuen. Orduan, gure ikaslei jarri genien antifaz bat, eta antifazta zuen pertsona hori jarri zen barra direkzional honen erdialdean, eta gainontzeko ikasleek gidatu egin zuten hemen San Pedro, hemen inguruko mendietako ibilbide bat, nahiko zailtasunak zituen eta oso teknikoa zen ibilbide bat aukeratu genuen, bertan horrelako esperientza bat egin ahal izateko. Barkatu, eta adibidez ikasleen
eginkizun batzuk, edo gidatzen ari diren ikasleen eginkizunak dira, ez bakarrik ibilbidea deskribatzea, baizik eta beste zentzumen batzuk ere lantzea. Esate baterako usaimena, edo entzumena, edo taktoa. Bai, orduan egin daitekeen praktika bat bada, zuhaitzetara hurbildu eta enborra ukitu, edo belarra usaindu, edo horrelako beste zentzumenak landu ahal izateko ekintza batzuk. Eta nola hartzen dute ikasleek, ze batzuk zen gute, zer da hau, igual ez dute ikusten, etorkizunean, nik uste beti esaten dut, poblazioaren parte bat dauzka behar horiek, eta igual mugatzen dira bakarrik horretara, eta aukera bat dela, zuk espezialitu alzara, hau bezala, horretan bagian bakarrik ez, baina aukera gehiago dituztela, hori ere sartzen edo... Bai, alaxe da, Josune, zeren ikusten duguna askotan ikasle hauek, nahiz eta adin bat izan, etortzen dira ideia batekin, zer da, beraientzat mendik ideari izatea, etortzen dira ideia batekin. Eta gure saio edo gure atal honetan eta ematen ditugun ikasgaietan saiatzen gara nolabait berein ikuspegia nolabait zabaltzen. Orduan, esperientzia hauekin haiek deskubritu edo ezagutu egiten dituzte eta ikusten dute mendik ideari izatea askoz ere kontzeptu zabalago badala eta aplikatu egitekeela arlo desberdinetan. Piskat, guztien baldin badiazue esaten, ja, nik uste dut gusto hartu dio dela mikrofono. Haren horren ditzen. Bai, badira, pertsona batzuk, igual mugikortasun, urritasun edo zailtasuna dituztenak eta badira pertsona hauek agian beraien bizitzan aukerarik izan ez dituztenak mendira joteko, hain zuzen ere mugikortasun arazoak dituztelako. Importantea da ezagutzea eta hau ere transmititu egiten diegu gure ikaslei eta praktikak egiten ditugu horrelako tresna berezi batekin, Jolet izenekoa duen tresna batekin, da, imagina dezagun, aulki bat, aulki gurpildun bat, baino oso berezia dana mendian eta ibiltzeko. Orduan, horrelako aulkiekin ibili algara ez bakarrik asfaltatuta dauden errepideetatik, baizik eta mendietako ibilbideetatik, igual lokatzez edo beteta dauden ibilbideetatik ere ibil gaitezkela. Orduan, oso badu manejatzeko aulki hau badu bere teknika eta praktikak eta egiten ditugu gure ikasleekin nolabait ikasteko nola manejatu aulki berezi hau, Jolet izeneko aulki berezi hau. Nik ez dago ikusten dute aulki horik, ez dakit modan, ez dut esan modan jarri direla, baina bai ikusten ditut proiektu gehiago edo sare sozialetan etorri eta probatu aulkia, ez dakit zer, ez dakit orain ikusgarriagoa dira horrelako laguntza teknikoak mendian, azkenen laguntza teknikoa dira, pertsona hori egin alizateko. Hori da, bai. Dena den hori, jakin behar dugu, lehen esan duan bezala, mendietatik ibil gaitezkela, baina badaude esperientziak, nun badira mendigidariak, nun igo egin diren horrelako mendi nahiko teknikoak, teide mendira adibidez igo egin dira horrelako aulki batekin. Eta pentsatu behar dugu, demagun, pertsona bat, adin konkretu batekin, beti mendian ibili izan dena, gustoko izan duena, baina horrela artrosiak dituela, artrosia jota dagoela belaunetan, eta ez duela aukerarik mendira juteko. Horrelako aulki batekin, horrelako pertsona batek aukera izango luke mendira bueltatzeko eta berriro bizitzeko mendian egotearen esperientzia hori. Badago Monte Solidario, horrelako zerbait, hori, holakoak egiten dituena, Bai, hori da, harremanetan jarri ginen eta sortu genuen horrelako kolaborazio bat eta jarraitzen du gaiekin eta haiek etortzen dira berein aulkiekin eta haiek erakutsi egiten digute, praktikak egiten ditugu gure ikasleekin ezagutzeko eta bizitzeko Jolet aulkiaren funtzionamendua eta ezagutzeko. Ikasketa planean, kirola eta generoaren gaia lantzen duzuela ikusi dugu. Kontatu pixka bat honi buruz. Ikusten dut oso prestatuta etorri zaretela, investigatu egin duzuela. Bai, ikerketa lanak eginak, bai, eskertzen da. Eskertzen da.
Bai, hala da, badugu modulo bat, bigarren mailan 10 ordutakoa, eta hori eiderrek Hori. eman izan da aurten. Aurten nik eman dudan moduloa da, eta niretzako ere modulo berria izan da, baina egia esan oso interesgarria iruditu zait. Eta gainera interesgarria iruditu zait, ziklo hontan edo ikasketa hauetan normalean gizonezko gehiago inskribitzen direlako, modulo hau nik emakumea izan da, iruditu zait nahiko interesgarria. Eta zertan datza moduloa, batez ere bada ikusaraztea nola emakumeak oraindikan kirol munduan batzutan genero ezberdintasun hori pairatzen dugun. Orduan, lehenik eta behin hori ikustea zeintzu diren ezberdintasunak, zergatik gertatzen diren, nola egin diezaiegun aurre egoera horri, edo ze estrategia programak jarri daitezkeen martxan berdintasun hori lortu ahal izateko. Eta egin den gauza oso polita izan da, batez ere kirol munduan sartuta dauden hainbat emakumeei formulario bat pasatzaile. Eta galdetzen zitzaien besteak beste ze funtzioak izan dituzten nahi kiroletan, edo esan dut, ze funtzio, esate baterako kirolari soil izan diren, edo zuzendaritza funtzio bat izan duten, edo arbitroak izan diren, edo horrela beste rol batzuk izan dituzten ere bai, eta gero haien bizipenak nolakoak izan diren. Diskriminaziorik izan duten noizbait, edo zergatik, edo zertan nabaritu duten. Eta gero formulario horiek guztiak aztertuta, ondorio batzuk atera dira. Eta ondorio horiei nola aurregin edo irtenbidea nola eman, hori da lantzen dena batez ere. Ikusten duzuen bezala, naiz eta ikasgaiak teorikoak izan, saiatzen garela nolabait praktikotasun bat bilatzen eta egunerokotasun bat, hau da ikasleek ikus dezaten badutela nolabait lotura errealitatearekin eta beraiek bizi dutenarekin. Beraz, eiderrek esan duen bezala, hori saiatu egiten gara gainontzeko ikasgaietan horrela ere lantzen. Modu teoriko, baino praktiko batetan bereganatzen, beraiek beregana ditzaten nolabait kontzeptua, baino praktika edo hausnarketaren bitartez. Horregatik ematen diegu ikaslei horrelako ardurak eta ematen diegu, pasatzen diegu beraiek hausnartu ditzaten bere inguruko hainbat gai edo hori da, ondorioak atera izateko. Hori, hurbilagotik sentitzea teorian ematen dena, kasu hurbiletan ikusi ahal izatea, horrek azkenean egiten dizu benetan sinistea entzuten ari zanen hori, bai. Zuk bete zenuen, Eider, aletegia? Nik ez nuen bete. Ez nuen bete, ez? Ikasle bakoitzak pasa behar zion, zazpi, 8 emakumeri, baina niri ez zidaten pasa. Egia da, generoaren kontu honetan, oraindik nabaritzen dugu ziklo hauetan apuntatu egiten direla, momentuz gizon edo gehiago emakume baino. Eta hori indartzeko ere garbi dugu eta indartu egin nahi dugula emakumearen presentzia kirolean eta mendian ere, eta oso garrantzitsua iruditzen zaigulako emakumearen presentzia hori izatea, eta hori indartzeko sare sozialetan eta ematen dugun imagina beti saiatzen gara ikasleak emakumezkoak nolabait bizibilizatzen. Orain, konta iguzue, lanean gertatutako anekdota guriosoen bat. Pentsatu da dugu. Ez, niri hola aurten justo hasieran gainera pasazitzaidan hemen Altsasun ikasleekin, orientazioa landu behar genuen eta atera ginen dantzaleku zonaldera orientazioa lantzera. Eta egia da, nik ere ez nekiela oso ongi balitzak aurkitu zenbat kostatuko litzaiekin, eta orduan denborak markatzerakoan ni ere ez nintzen oso abila izan, eta ordu biak eta 10 bukatu behar genuen saioa.
Orduan esan nien, bueno, venga, ordu bietan mundu guztia hemen, horrelaia komentatuko dugu, nik baliz hauek aurkitu ditut, nik beste hauek, eta non zeuden, eta bar. Eta bueno, ordu biak eta zen inor iristen, orduak eta 5 eta 10 eta 4 eta 20, ordu bit erdiak, eta baina ondore ikasle guztiak, etzen bat ere agertu. Eta hortik, kasi 3 egin zitzaizkigun, eta orduan ja hasi ziren denak etortzen, eta hori, pues haiek ez zituztela baliza guztiak aurkitu, nik ere ez nuela oso ongi kalkulatu, pues kasi hori, ordu bete beranduago atera ginen klasetik, eta hori, bueno, hori izan zen hola, bizka, kurioso, lehen da biziko saioak izateko, bai, hori da. Hori kasi genuen, haiek eta nik, esan genuen, bueno, bale, nik ikasi nuen, pixka bat hobeto planifikatzen, eta haiek ere, hori, balizak aurkitzera orduan, mapak hobeto irakurtzen ere ikasi zuten nik uste. Hori da, adibidez, bai. Ordua, bueno, orain guk ez gara gu izango galdera egingo duena, baizik eta aurreko elkarrizkatuta genuen pertsona, Martintxo Zelaia, ezak ezagutzen duzuen, agian Jonek bai. Orduan, berak utzi dizue galdera bat zuei erantzuteko. Vale. Mango dio leirek hor. Vale. Sé que hay muchas vías de estas de escalada, sobre todo las que son de trepar ahí en vertical, por así decirlo, Sí. Que están en el medio natural, ¿no? En montañas, así, según qué tipo, en los cuales hay épocas del año en las que piden a la gente que no vaya, o prohíben escalar, pues porque eso es la época de reproducción, Mira. pues digamos, yo que sé, del águila, o la verdad es que yo de animales ya he dicho antes que no controlo mucho, pero bueno, ya sé que eso pasa. Y yo creo que es interesante que hablen un poco de eso, de a ver cómo les influye eso para su trabajo y qué aspectos tiene eso. Bai, orain arte hitz egin dugu mendi ertaineko kirol teknikariaren inguruan, baino honetaz aparte beste titulazio edo beste espezializazio bada eskaladako kirol teknikariak. Eta formakuntza hau noski eman egiten da, atal praktiko hori egiten da eskalatzen noski, ez? Eta klaseekin eta hasi aurretik izaten dugu kudeak eta lan importante bat, non formakuntza guzti hauen egutegia sortu egiten dugu. Eta egutegi hori sortu ahal izateko noski kontutan hartu behar izaten dugu, kasu honetan Nafarroan egiten baldin badira jarduerak Nafarroko gobernuak ateratzen duen normatiba. Eta kontutan hartu egin behar da normatiba horrek esaten duena, eta debekatu egiten dituen zonaldeak edo garaiak eskalatu ahal izateko, eta bilatu behar izaten dugu beste zonalde bat praktika horiek egin ahal izateko. Beraz, oso garrantzitsua da formakuntza honetan legediak esaten duena, legedia aztertzea eta legedia betetzea. Eta jendek errespetatzen du? Bai. Zumetzut bai, irakasle eta ikasle bezala, bai, baina orokorrean mendi errespetatzen diolakoak? Bai, normalean, mendira eta ateratzen den jendea, normalean nahiko kontzientziatua eta izaten da horrekin, bai, hori da. Gainera, bestela kriston izuna jartzen dute. Orduan, bakarrik izuna ez eramateagatik, errespetatzen da. Osongi, bueno, baina bukaerara iristen ari gara, bai, orain izango zen zuen txanda, zuek guri galdera bat egiteko txanda, zuek bat bakoitzak egin, primeran. Egia da, eta gero urrengo elkarrizketatuarentzat ere zuen galdera ere prestatu behartu zuen, orain ja. Bale, bueno, nik ikusi dudanagatik ikusten dut normalean hainbat jarduera ezberdinak egiten dituzuela, esate baterako irrati saioa grabatzearena. Orduan, gustatuko litzaidake jakitea zeintzuk diren egiten dituzuen jarduerak, eta batez ere, suposatzen dudanez asko izango direla, zeintzuk diren zuei gehien gustatzen zaizkizuen jarduerak. Niri irrati saioa, bai, gustatzen zait asko. Ze gehiago egiten dugu intza? Irratiaz aparte. Egiten ditugu gauzak nola josi eta horrelako gauzak. Eskolan ez dina baita. Artisagoak dira, artisau azokan egon ginen. Altxasuko artisau azokan. Bai, ikusi zintuzte da, bai. Edo kobaiak egiten ditugu gauzak.
animalek zaindu, ez? Zaindu, Garbitu animalek zaindu, eta... Loreak hartu, lehortu, gero eskulan hoietan erabili alizateko. Claro, ezagutu ere bai, ez? Hartzen dugu orain batez ere, sartu ditugu lore hori horiek, ez? Boton de oro. Boton de oro horiek, saiatzen zagara bere natura ezagutzen, eta horrekin batzutan, ez? Horri markatzaileak edo bestelako eskulan batzuk. Gero baratza, Baratza zer? Hori ez duzu aipatzen? Bueno, bai. Orain natorkigu. Orain, abere euriteak pasatzen diren, ez da? Bai. Eta Isaki, irratia gustatzen zaizu? Bai. Eta baratza? Gutxiago. Bai, irratia bai asko, ez da? Eta animaliak, atzotorri zen honeka, ez da, bisitan? Bai. Txakurrak eta... Zer gehiago daukagu, azken, orain dela gutxi etorri direla? Poniak. Poniak, ditugu orain, gu gara oso animalizaleak eta orduan zaldi bat ere bai. Familia handitzen dugu oso azkar, ez? Eta agitearena, jostearena zein genituen, bakeroak hartu eta... Eta horrekontzako sarteko poltsak edo hiru... Enraia. Bai, berrerabili bakeroak ez ditugunak erabiltzen eta bizitza berri bat eman, ez da? Birziklapena ere da... upcycling, ez da rizklana. Bai, nik ere badute galdera bat zuentzat. Ze suposatzen du zuentzat mendira etortzea gurekin? Nola bizi duzue, gustoko duzuen, zergatik gustoko duzue, mendira etortzea ala baldin bada behintzat. Zergatik gustoko duzuen mendira etortzea gurekin. Beste gauzak ikusten dugulako, divertigarria delako eta horrelako gauzak. Beste pertsona batzukin, karo, zu gainera izan zara bertako ikaslea ere bai, ez? Han ikasi zenuen. Horrela ikustea beste ikuspuntu batetik edo, beste ikasleekin. Eta nola ikusten dituzu gure ikasleak? Jatorrak izaten dira, bai, gertutasuna erakusten dute, bai, atseginak izaten dira. Bai, ez ditut ikusten. Gustatzen zaizu, ez? Aurten pena ez dugula egin, baina gogo zeuden joateko, aurten ere bai. Ez? Javi? Beti polita da, mendira irtetzea, ez? Lasaitasuna, natura... Bai. Eta jendearekin partegatzen baldin badea, igual gehiago gainero, beto ez da. Bai. Nire egon nintzen behin, eta etorri zirenak ere eta subintzatik eta horrela, ia ez ziren bukaeran galetu zenutenean, ez? Zer moduz joan da, zaki zer? Parte hartzeitatik parte hartzaileenak ziren. Hori berezia ezakit bizan zen horrela normalean, baina beste ikasleak ez zuten zer esaten eta besteak parte hartu zuten, esan ez, ze ongi, ze gustora errepikatzen den, eta nik uste beraientzat eredu dela ere bai, ez? Oso, oso. Argi eta garbi eta zuzenean, ez? Eta naturalenak eta dana, bai. Ez zuen igual lotxagatik, eta besteak ez daukatelako... Horregatik oso aberasgarria izaten da guztiontzat. Horrelako jarduerak egitea, jarduera inklusiboak. Bai. Jonek esan nahi duen zerra, baina hemen gure biak bateko WhatsApp taldean Leirek justu igo ditu orain argazki batzuk eta esan digute hemen Darkori buruz ez duzula hitz egin, Eider? Ba, eta nork ezagutzen du Darko? Nork ezagutuko du Darko? Zuk Altsasuko norbait ezagutzen zenuen, txakurrekin lan egiten duen, hola bizarduna eta... Bai. Esan digute, galdetzen, tokatu zegoen pixka bat sufritzea Darkorekin. Nola da, orain izen ez du gogoratzen? Josu, hori da, bai. Josu biak bateko parte da eta sortzaileetako bat. Ez esan? Hombre, esan du, ez da deituko denei, bai, hemen ari ginen... Bai. Pues, Darko nire txakurra da, eta lehendabiziko urtean zehar, igual urtera ezen iritsi, baino joan ginen Beloaran, bai, txakur zentrora, txakur zentrora, pues, gutxienez
gauzatxo batzuk irakasteagatik. Ze gainera nire txakurra, arraza bada pastor belga malinoa. Malinoa, bai. Eta, txakurroiek, ostras. Potenteak dira. Potenteak dira. Bai, lana nekatu behar dira, psikologikoki ere txakurra nekatu behar da. Eta niretzako lehendabiziko esperientzia zen txakur batekin. Eta hor konturan nutu nintzen, animaliek ere lan handia ematen dutela, Bai, eta gainean egon behar da. Eta hori, eta Beloaranen, ikasi genituen aholku batzuk. Zeo zer gaizki egiten baldin badu, nola zuzendu, edo zeo zer ongi egiten baldin badu ere, nola saritu. Eta horrela, asko ikasi genuen, eta asko lagundu digu, bai. Guztortea dugu dela gure animalitaldearen zaintzaile eta dena bera dela. Baira, asko daki Josuk. Asko izugarri pila bat daki. Bai, zortea handia dugu orduan. Ez dago ino, beti ateratzen da elkartzetetan, eta orain argazka ikusi denean, ja, esan dugu berdarko. Bai. Oraintxe bertan oso txakur lasaia da, eta zintzoa da, bai. Baina, karo, lehendabiziko urtean edo, Gainera, arra izango da ziurrez, eta orduan arra gaztetasuna eta arraza hori, Bai, ostras. Eze ona. Begira, hemendik agertu da Josu ere, bai. Ke buena. Orduan, orain... Eba espirikutaren zat, galdera bat. Galdera izan daiteke edozen galdera. Ez du zer ikusirik bere ogibidearekin, edo... Zuak izun orden Eba? Eba espirikueta, este honen arreba... Gorkaren arreba, bai. Badator, zerren inguruan hitz egitea datorren. Berak egite ditu antzerkiak eta... Antzerkiak... Berak aktoresa da? Bai. Baina, da oso salsera ere, bai, artista orokorrean hori da, altxasuarra... Eta... galderak ezakit nik ez ditut prestatu, baina buratzen zaizuena izan daiteke zein da zure... Zego saldu duzu gaur adibidez, esan dizut ez dela galdera bat zer ikusia duena bere ogibidearekin, edo... Bueno, Eba, nik badut galdera bat zuretzat eta gustatuko litzaidake jakitea ze paper gustatuko litzaizuke egitea aktore bezala. Oso ona. Eta zergatik noski. Eta programa hau amaitu da. Eskerrik asko Jon eta Eider natura eta animaliekin buruzko jakintza eta paseoa gurekin partitzeagatik. Biat bat taldeko kide berria zarete. Mila esket podcastan zuten duzuen guztioi. Hurrengoan berriro elkartuko gara. Oso ondo.